Lehenbiziko urte horietan, aipatu behitut, ari ginen nik uste herri bakotxean bat, herri bakotxean irudolau edo herrika horrela, ez? Eta orduan euskara klasea zirela eta horrego gozak ez, edo antolatu zerbait euskal kulturako zer, eta gero etorri zena zen, eta eragin handi horretan izan zuen, uste euskaltegia, euskaltegien biltzera izan nahi zen, edo bortzirietako euskaltegia sortzea. 80. hamarkadan ez, hor 85 inguruan edo hasi ginen, hemen batzuk pixkat ez zegoen gai baten inguruan, hau da, helduen euskalduntza alfabetetzeaz falta sumatuta euskaltegi bat montatu zen. Lehenengo urtean horitzen ez 150 lagun nola apuntatu ziren. Bai, bazegoela euskaltegia, bazegoen tipitxapa, bazegoen irratiak ere, beran segapotu, urte batzuk lehenago izan zen ere, Koizkonte irratia lesakan, bazigen beste kolektiboak, ikastola munduan ere jendean bizi-bizi zebilen. Gizarte mailan bizitza hori dena bazegoen, kultura elkarteak ere desente mugitzen ziren. Gu orduan berako kultur batzordea antolatzen ari ginen, berako zinegotzikin eta kulturtaldekukin, bai gure txokoakin, eta hor ikusten zen zerbait ere egin behar zela. Orduan, genituen harreman handia euskaltegiko jendiakin, haiekin antolatzen genituen ja akelarreak. Izan zen ja arroaldi kultural bat, eta nire ustez nahiko zera, pixka bat hautsak arrotu zituena, eta jendia hartu zen euskarren egoeraz, eta pixka bat galdera batzuk egiteko eta kezka bat sortzeko baliogarria izan zena. 83an egintzen beran Nafarroa oinez, 88an egintzen lesakan, eta ja bazegoen kezkori zabaltzeko momentua zen, eta bertzei jendiei eskatzeko laguntza edo orduan hasi ginen biltzen. Orduan ikusten zen jendia bazore ilusua, gogoa, euskaraz alde zerbait egiteko. Ikusten zen ez zegoela deus, etzagon erretulazioa gain, udaletxetan, udaletxeko administrazioan, salidarian ez zegoen deus ordu arte. Kanpora ikusten dituen kartel guziak erdara gutxean ikusten zen. Gertatzen zena zen orduan bainik erdara zen beramen behin munduan guzia erdaz mintzatzen zen aurra gaztetan eta horretan. Larroita batean egin nuen nik estudio soziologikoak hemen, eta hango datuak ikaragarriak, bortzari guzietako 12 eta 14 urteko butiko neskak, eta orduan datuak izugarriak ziren. Errate baterako, beran hitz egin elkarrekin mutikoa bakarrik eguneko 4 egiten zuen elkarrekin solaz euskaraz, adin horretan. Eta neskak eguneko 2, lesakan mutikoak eguneko 17 uste duzien bakarrik, eta igantzin ere bai. Eta neskak baino guti gauzien, lesakan. Igantzin inorkez, neskan artean. Etxalarren, bai mutiko eta bai neskak eguneko egun erdaz izien. Elkarrekin, bazakiten gehienek bina. Eta gointzu konparazazio hori gaurko. Eta arantzan ere ordukoz, mutikoak uste dut zirela eguneko egun euskaraz. Neskak ja egun artean eguneko 40 erdaz izien. Euskararen prestigio aldetik eta euskararen erabilera aldetik eta nahiko prestigio eskaxa eta norbait zerbait izan nahi bazuen erdaraz egin behar zuen, ez da. Hori giro orokorra zen nik uste dut hemendik kanpo ere, baina hemen ere nik uste. Beraz, bazegoen ja salsa bat sortua, kezka ikusten zen herria mugitzen ari zela. Behar hori ikusitaz, ikusten zen baziren indarra anitz euskararen alde jotzen zutena, baina pixkoat gorpuzten hasi zen, ikusi zelakoz behar hori dena
gogori dena koordinatzeko behar bat ikusi zelako, ez? Eta nik uste hori izan duzela emakumea sortzaren arrazoia edo bilerak egiten hasitzaren arrazoia. Hala zela ez, orduan guk ikusten genuen behar zela profesionaltasun gehiago gai horietan eta behar zela prestigio gehiago eman euskarari eta euskara ikastea ez. Egitura, horren atzetik begiratzen zena zen, gero, dinamismo guzi horri iraunkortasuna ematea. Ezta? Hortan zegoen, nik uste dut erronkarik handiena, ezta? Iraunkortasuna ematea. Berroda zituenak ziren, ezta? Egia da, aipatu duzu hor, Baskoentziaren legea, egia da garaiatan, orduan abiatua zela, abiatu berritan, eta horrek ekartzen zituen euskara beraren egoera neurri batean instituzionalizatzearen beharra, eta horrek bide diferenteak eta plano diferenteak zituen, batetik lege orokorrak, ego duzu, Baskoentziaren bezala, eta gero hurbilagora etorri eta, zati handi batean, igual, beharra udal instituzioen edo udal erakundeen parte hartzearena, itzala emateko edo sustengo emateko gizarte mailan jada bazegoen zerana, bazegoen mugimendu guzti horrena, ezta? Eta zati handi batean, batetik legearen aterkia behartzelako, eta baita ere zati handi batean ekonomiaren premiak behartuta ere, ezta? Nik uste bi alde... Baina ziren, komunitateak eta pentsatzen dut horregatik izan zen. Baina, hori, orduan hemen bide urtez batez ere, egin ziren hainbat bilera, eran ez bat, bilera ederrak ziren, eta izgiro, nani horretaz, sentsazio hori, impresio hori, zetze gustura egiten genituen bilera. Eta bilera horiek hasiera baten uste dut Etxalarko herrikotxean egin genuela lehenbiziko bilera, eta oroitzen naiz, bilera ikaragarri ederra izan zela, hango areto nagusia bete-betia zegoen, buelta osoan, eta sektore guztietako jendia. Hau da, irakaskuntza, administrazioa, zerbitzua, herritar, bere aldetik bakotxak eman nahi zuen, zerbait eman nahi zuen ere anagertzen zen, oroitzen naiz monjaz jantzi eta guzi ikusi nitula, eta bueno. Ziren hitz egiten milaka jende askorekin, eta debate handiak egon ziren. Lehendabiziko egin genituen kanpaina batzuk, sortu genituen 3 talde, bata irakaskuntza hori zen gehien aurreratuta zegoen eta haiek beren bidea egin zuten, beste arlo bat instituzionala deus egin gabe zegoena, baina nahiko erraza edo garbi zegoena zer egin nahi zen, hau da, Euskalduntzia zen gauza administrazioan bai langile aldetik eta bai edukien aldetik eta paperen aldetik eta bar. Eta beste bat zerbitzuena nahiko utxik zegoena eta referentzik edo persona konkretuak ere zeudena lan munduan edo zerbitzuen munduan eta hor baita ere sartzen zen euskaltegia ere helduen munduan ari zenez, helduen irakaskuntza bere ez. Bilera horretatikan erabaki zen bortziritako zinegotzieri dei bat egitea, eure biltzeko eta zerbait ere pentsatzeko, zerbait ere mankomunatua egiteko, pixko bat euskara garatzeko. Gintzen Etxalartik deialdi bat bortziritako elekto guziei, eta haien artean sortu zen debate bat, pixko bat, nola behartzuen kokatu, instituzio sortu behartziren, instituzio o figura mankomun ezberdinak, ez? Haien artean, momentu horretan garrantzirik handiskuna zaukan euskara mankomunitateak, nolaz eta zenbait kolektibon artik, egon demanda bat, eta bar. Herriko etxetatik edo joan ziren personak bilera horitara, orainikan ez zuten funtzio, ez dakit nola erran, funtzio administratibo bat ez nola patxere, ziren personak sensibilidadez edo joaten zirenak edo nahi zutelakoz, ez, azken finin. Ez diru bat administratu behar zuten personako zala, orduan konexioa haunitzez arraxiago den, azken finin persona horiek pixko bat bertzen multzo horretikan aterik zirelakoz, ez? Pixko bat kalintzagun multzo horretikan aterik zirelakoz zinegotzi horiek, ez? Horrela, hasi ginen, diagnosia bakotxak egin zuen,
bide batzuk edo irten bide batzuk edo eman beharreko pausu edo egin beharreko lanak eta ikusi ziren, bateratu zen eta handik atera zen, hori erakundetze hori beharrezkoa zela. Ustetzen egin behar zela bosterri mailan denak batera zerbait. Gauza polita egiteko, edarragoa gauzak hobeke egiteko, eta pixkot elkarki lotuta joateko bortziriak euskara da suntuetan ez. Baina ja, hasi ginean ez egiten, zer egin behar da? Nork egin behar du? Nork ordaindu behar du? Galdera handiak eta hor ja, guk hasieratik bilatzen genuen behar hori agerian utzi zen. Hau da, gozen zerbait juridikoa eta ongi antolatua egitera. Bazire kezkak ere, zergatik egite berun dela batian eta mankomunidade bat egitea, ez dakit, batzuk bazute kezka herriak autonomia galduko zula. Pentsatzen zen aurretik, naiz bera eta naiz lesakan, ja pentsatzen zen bazagoela instituzionalki, servizioan aldetik, hiritarren gain nahiko servizio, ez? Orduan, handik aurrera pentsatu zen euskera mankomunitatea, prioritarioa zena momentu honetan, izaiten altzela Arantzako udaletxean, eta gero etxelarran kokatzea bertze zenbait mankomunitatea gero ertorriko ziren, guzti gaina zaborrana, ez? Aurretik ja sortua zagoen gizarte sozialekoa. Gizarte sozialekoa ere etzen momentu horretan mankomunitatean figurakoa. Erabaki zuten zerbait antolatu bertzela eta antolatu zen Bortziritako Euskara Batzordea. Sortu zenean nolabait Bortziritako Euskara Batzorde hori mozio baten bidez edo proposamen baten bidez eraman zen udaletxetara. Eta hor udalek erabaki zuten parte hartzea Euskara Batzorde horretan. Eta horregatik sortu zen partida bat aurrekontuan Euskara Zerbitzuarena Arantzako aurrekontuan eta hortik bideratzen zen dena. Eta hortarako ireki zen ere kontu korrente bat aparte, eramatiko horko gastuak eta diru sarrerak, eta egiten zen edozein gauza, agertzen zen Arantzako udalaren zerbitzua edo dokumentazioa bezala, berak egiten zulako. Azkenean, bueltabiz egin eta estatutuak da biratu, organigrama hori egin, hori denak egite eta hasi zen azkenean mankomunitatea marko benula. Uste dut orduko baten bat edo ibilia zela hor Gipuzko aldin zaki Tolosan edo pixka bat begiratzen hango eredu edo nola mugitzen ari ziren hango gauzak eta gogoan duk, adibidez, Tolosako eta esperientziak, Euskara Batzordea ja Gipuzkoako hainbat herritan eta gauzatzen hasiak ziren, eta nola etorri zen ere, Asune Jerbekin eta garai hartan Euskara teknikari zena Tolosan eta uste dut egien bat Tolosako adibidea erabili genuela tola, baina diferentzia bat zegoen, ezberdintasun handi bat zegoen, eta zen Tolosan erakunde bakarra zuen, udal bakarra, eta hemen guk egin nahi genuen honetan, 5 herri ziren, Nafarroan gainera beste instituzio eta beste egoera bat zegoen, eta beraz asmatu behar genuen zerbait, ez zegoen ezer, eta ezertik egin behar genuen, eta horrek esan nahi zuen, egin behar genuela urratu bide berri bat ez. Horrek gain hitz egin, bilera mordoska bat, eta gero hor, pixkoat organigrama nola egin gozatez, horregatik egin ziren herritako Euskara Batzordeak, herritako Euskara Batzordea bezustete benalmenak herriko gauzak egiteko. Gero hori dela biltzen ziren, batzorde orokor batan ez, 5 herriko batzordea horretan, eta gero azkenean zagoen batzordea, hori hautetxia batzordea, horrek azkenean dirua onarpen egin batzuen. Interesgarria dela, nahi genuen batzorde erabakitzailean, izatea udaletako jendea eta euskal gintzako jendea. Ez bakarrik udaletako. Bakarrik hori legez ezintzen. Eta orduan, ez zuten onartu, legez ezintzela. Eta orduan pentsatu zen, solastuz, egin bat abizitzen ginen, eta eta zerratik ez dugu egiten, aholkularitza da. Aholkularitza horretan, baina pentsatuz, ahalik eta eragin handiena izan zezan, bileretan, erabakitzailean bileretan, erabakitzailean ziren 7 lagun, esaka berak gina eta besteak bana,
Aholkularitzaren berdin, 7 lagun. Bina eta bara. Eta, orduan, botorik ez zuen, aholkularitzak, bai hitz. Eta hitzak eragin handia du ikusi dugu, zer eragin izan. Bai badutela gauza bat bitxia, normalean estatutotan agertzen ez dena, eta da batzordea aholkularitza. Hori ni desde luego ez dut ikusi inonen. Badakit hori agertzen dela estatutotan, eta nik momentu horretan pentsatu nuen, igual izango genituzkela problemak, ze tramitazioan Nafar gobernuak eman behar du txosten bat. Eta nik pentsatu nuen. Baina nik oztopa hundienak izan ziren erabakitzerakoan herri bakoitzaren parte hartzea, herri bakoitzak ze reportatu behar zuen ekonomikoki. Baita ere, oroitzen ez debate handia almen osoa behar zuen komunitateak bere aurrekontuak onartzeko berak bakarrik edo ez. Berak onartutakoa lege behar zuen zera udaletan edo ez. Guzti hori debatezen egon zen baita ere jendea, edo zinegotzi batzuk planteatzen zutena mankomunitate bat gauza guztietarako. Eta momentuaretan, etzen inondik ere ikusten bertzei nolako zerbitzuekin bateraturik. Zetaz euskerak bazaukan nahiko garrantzi izaiteko instituzioa behera bakarrandako bortziri maila. Eta hori, hurrengo urtetan ere udaletxean itzen ondarreko urtetan ere, 2005 aldean eta berriro izan duzien eztabaidoiek, eta berriro gelditu zen, behaztula izan, berezia mankomunitate bat, bere responsabilitateekin eta bere arduradun politikoakin. Eta hortaz ja hitz egiten ari zen, erakundetze alde batetik nola prestatu bertzen, eta gero erakunde horrek jakina zen nolako lanak egin behar zituen. Diagnostik abiatu eta ze pausu eman behar ziren. Lege Baskontze hori aurrera eramateko edo lege Baskontze hori erantzun emateko Nafarroko Gobernuak euskara zerbitzua sortu zuen. Orduan, horrela hasi ginen, 88an eskatu zen Xadekoren estudioa egitea, hortarako Nafarroko Gobernuko diru laguntza izan du genuen, eta baita eskatu genuen euskara teknikari bat. Bueno, pues nik ikusi dut bazela 88an adibidez hartu zen erabaki bat, ja inprimakiak eta zigiluak hasteko euskaratzen, eta baita ere eskatu zitzaion Nafar Gobernuari kontratatzea bi teknikari, euskara teknikari, eta baita ere egitea ikerketa soziolinguistiko bat. Suposatzenak, momentu horretan, edozein gauza egiteko, planteatu zena zen lehendabiziko jakin zegoen bortziritan euskararen aldetik, ez? Eta gero ja hortik pausoak emateko edo proposamenak izateko. Eta gero, egin inkesta izugarria, ziateko kura izugarria ez da. Izugarria bat, ez da. Igual batik erabiltzen, ordura gertzen zien, merkataritzan zenbat euskara ikentzen, zenbat ikentzen, administrazioan, igual pixkoak egitea aldakon paginatu eta ikusi zenbat avantzatu den, arro batzutan, igual. Eta baita ere paratzen zia proposagun batzuk, orduan egiteko, eta ez dakit zertan bete dire. Orduan, mankomunitateen estatutuak aprobatu zirenean, osatu behar zen mankomunitatea, Arantzako udalak egin zuen euskara zerbitzuaren kontu hori eta aurrekontu hori likidatu eta aprobatu ziren kontuak eta erabaki zuen euskara zerbitzua pasatzea mankomunitateari. Eta egun berean osatu zen mankomunitatea. Maiatzaren, 1980ko maiatzaren 18. Elkarlan urteak izan zirela, eta elkarlan urte horietan, probetxuzko kontuak izan zirela. Azkenean, mentzat, emaitza bai izan zela, egiturari, bilatzen ari zen egiturari sortzea lortu genuen. Baina, nik uste dut, ekarpenik handiena, lehen esan duen bezala, dela euskara
beste arlo eta beste gai eta beste zeran gainetik bere struktura eta bere lan hildoa garbia eukitzea. Horrek bakarrik garantizatu alduelako denok batera euskara aurrera ateratzea. Azkenean euskara denon patrimonioa da. Beste lorpen handi bat uste dut, nire ustez, dela Bortzirietako jendeak eukitzea garbi, baduela erakunde bat euskararen defentsan luzera egingo duena. Gero uste dut baita lorpen handi bat izan zela eta dela erakunde horrek bestea zonaldeko aldizkaria, gara hartan zipita bat horren ere bai, eta helduen euskalduntzea, nik uste. Bueno, zer ekarpen egin dion? Bai. Beti erakundeek ematen dioten sendotasuna. Alde batetik. Sendotasun horrek zer nahi du? Ekonomikoki bakarrik finantzez? Ez. Ematen zaio, izaera juridiko bat badu. Orduan, euskaran inguna edo mugitu nahi duenak badu erreferentzia bat. Badu nora jo. Badaki, Dios egin nahi baldin badu, edo Dios proposatu, edo zerbait egin nahi baldin badu, badagola erreferentzia. Eta lehen errantzen bezala, erreferentzia hori izan daiteke herrian bertan, Euskara Batzordearen bitartez, eta hortik gorago, ja, izaera juridiko sendoa edo eta babes handia. Ekarpen handia, nik uste dut ekarpen handia egin duela eta bere biziko ekarpena egin duela. Iduri ez badu ere, nik uste dut mankomunitateak egonkortasuna eman diola, Bortzietan mugitzen garen, Euskaren inguruan mugitzen garen kolektibo eta talde orori nik uste dut. Martu beharra dago, Bortzietan privilegiatuak izan garela, momentu batean administrazioaren aldetik sustengo hori dena egon delako urte guzti hauetan, eta sustengo horri esker hainbat proiektuk erraxo izan dutelako beren ibilbidea, eguneroko ibilbidea. Azteko funtzionaritza, funtzionamentua servizio publikoanak, udaletxeak eta bat, euskaldunizatzeko beharrezko instrumentu bat izan dira. Eta hori ez balitz, oraindik izan egin duen akatsak. Izan egin duen akatsak euskararen normalizazioaren barnean. Komunitateak egin du, ez? Adibidez orain, herrikotxera zoaz. Eta herrikotxean, euskaraz somatuko ikuzu. Lehen, sartu eta erdaraz. Telefona erdaraz hartzen zuten. Aktak ez ziren euskaraz egiten. Herrikotxean horrela jendea euskaraz hartzea, telefono euskaraz hartzea, eta gero sarrera guztia beti euskaraz izatea, hori jendea handiz pasatzen. Horrek eragina handia du. Adibidez egin dira, etxeen izen, auzoen izen, eta horreko horren toponimia ipatu baitugu, horrekoak ere egin dira. Gero, zera kultura egunak egin dira. Gero hor, zera gauza bat diruarena, denetaz zera horretzeko eta ez da erraxarino. Mankomunitatea hasia izinetik, edo estudio hori eginen zinetik, udaletan eta etzen aurrekontutan etzen dirurik euskara. Bueno, 20 urte hauetan gauza honiz pasatu dire, nik uste dut mankorra izan dela, mankomunitateak egin duen lana, jendea implikatu da, batzuek maila aditz gogotsu edo bertzeak eskasegoan, baina nik uste dut ikusi dela, funtzionatu duela, nabaritzen dela, bai karrikan eta bai erakutentan, toki guzitan, ja euskara normala bezala ikusten dugula, naiz eta ez normalizatu egon oraindikan, eta gero, baita ere izan du dire hor, frakaso batzuek edo, nahi dut, adibidez beran gertatu zena, ordenantzekin, baina pentsatzen dut orain hori moldatuko dela, guaman gaudela eta pauso guntzen mandirela, eta... Beti bat duela, entzia behira baita. Ez dakit, gero pasatzen da, hasierak izugarri fuerte eta gogoz hartzen dugu. Igual gero, joten gara poliki lasaitzen, baina hautetxekin pasatzen da laurte egin eta horren berriz aldatzen direla. Guk orduan pentsatu genuen ez hitzera utzi hautetxe zen eskuetan euskararen horregatik pentsatu zen beti egitea batzordeak, batzorde batzuk, eta batzorde horiek segizatela betiko banik.
autetxia zuzatzen zara, eta 4 urte pasatzen dut igual zara. Hori zenteratzen, ez bazara nahi dago gotua, hasi horreko ja eratzen zaizu, eta udalean berriro beste gauz, eta igual euskara, eta horregatik oso importante dira, hori batzorde. Horik egitea, eta azkenean horik eman diote autetxiari ibeltikan ez zibarrakin bizkot. Nik uste herrikotxe batin zaudenin baduzula erantzunkizun bat, eta erantzunkizun horren arabera baitare erabakiek hartzeko pixko bat eskubidea edo badaukazula edo atxortu behar zaizula, ez? Eta bertzalde, baitare aholkularitza taldin normalin izaten dire jendiak sensibilia handia duten jendik, eta nik uste beti gehiago eskatuko dutela, ez? Orduan hori uztartzea nahiko konplikatua da beti, ez? Oreka bilatzea, ez dakit haiztin errandut, ez? Hori pixko bat inbiar dena da, pixko bat talde erabakikor horretan, pixko bat saiatu euskararekin sensibilizatu gauzin personak sartzen, ez? Herrikotxe bakotxin, ez? Eta hortikan nik uste oreka hori arraxago izanen litzekela, ez? Gauzak erakundetzen direnean ere arriskoak izaten dire. Behar bada, herriko jendearen aldetik pentsatzen, erakundetua dago, euskara babestua dago, badu nahiko babes juridiko, politiko eta alde guztietatik, eta norberaren lana ez da hain beharrezkoa. Eta behar bada, desmobilizazio puntu hori ere, behar bada sumatzen da, eta orain jakin behar duguna da, berriro ere berreskuratzen herritar guzien su hori. Baina beti ikusten duzu, zu lasaitzen zarenean gauzeko okertu egiten direla. Zergatik, baditugolako 1000 indar kanpotik, telebistetik hasita, zenbat erdarazko ditugu eta zenbat euskarazko, eta beti borroka egin behar duzu. Bestela, lasaitzen bazara eta normaltasun hartzen duzu, iretsi eta jan egin zituzten. Horregatik, nik uste dut hor, kontzientzia hori sortu beharko dela. Geldirik egonta eta lasai ganta, normalizazio batean iduri du, ni ez da normalizazioa. Etorkizunera begira, erronka larria daude, nik uste du sentidu hortan, ez da? Hau da, ohartzea, euskarak premia larria ditura, dodaik ez dago, eta importantea dela premia larri guzti horiei erantzuna emateko gizarte osoaren implikazioa lortzea, eta hori hitzetan erraxa erretan da, gero egintzatan gauzatzea izaten da lana, eta formula magikorik ez dudala hori ere argi dago. Ez dakit. Reflexio bat ere egingo nuke ez, Borzire privilegiatua da. Hemen jende gehien euskaltzalea da, eta euskaldun kopuru handia da. Kontutan hartzen badugu Euskara Nafarroa osoan, eta Nafarroko patrimonio bezala, nire ustez Borzireak obligazioa du izateko eredu bat. Eta eredu izateko nire ustez zaindu behar du egiten duen horretan, eta mantendu hasierako nire ustez ispiriturik, hau da batasuna, politika eta beste gaiekiko lehen esan dudan bezala aparte lan egitea eta batuta lan egitearen garrantzi hori nik uste dut luzera begira oso importantea dela. Eta nik, ez tegit gaur egun 20 urte pasata nik oparirik onena egingo niokena bai herri bakoitzari, bai mankomunitateko partaidei eta bai mankomunitate berari da hasierako espiritu horrek jarrai dezan. Hau da, struktura hori bai erregintza eta bai instituzioak elkarlanean aritzea eta bai baliabide ekonomiko eta bestelakoak orain arte bezala garantizatzea euskararen onerako. Nik uste dut hori berrestea ikaragarri notiziona litzatekela. Orduan, orain gelditzen diren gauz guzi horiek ere lortuko dire. Igual 20 urte bete bino lehenago.